prebentzinue. Jendarte feminista osaketako beharrezkoa da hezkuntzan eta profesionalen formazioen inbertirutie. Libre izateko alperreko diskurtsoak sobran. Behar ditugu neurri integralak eta presupuestoko partida senduek. Para ser libres, justicia feminista. Es necesario repensar el modelo de justicia, poner el foco en la reparación y protección de las mujeres que sufren violencias. Libre izateko xenofobiaik ez ditugu bihar eta ez ditugu gure arrazak erixan beldurrien eta kontrolien zagoketan daubien diskurtsuek. Libre izateko ez dugu azketan emakume nagusiak sufritu duten daubien jendarkeritzaren larritasunei. Hildako 5 emakumetatik bada 60 urtetik gorako. Para ser libres, acabemos con el morbo de los medios de comunicación. Los ataques que sufrimos a diario no son anécdotas, no son casos aislados. En los medios de comunicación actuales, la perspectiva feminista no aparece y es imprescindible. Libre izeteko bihar ditugu antolatutako komunikabideek. Feministok horreitzan antolaketan jarraituko dugu, danok libre izan arte. Honen guztixan arduradunak zuek gizonak zarie. Beraz, momentu ona da zuek arduraketako honi guztixai aurre egiteko. Eingo dozue, eraso matxisten aurrean ez errezitxie konplize izatia bebada. Bandoz aldatuko zarie?